Egalean jokatuko duena, ez? Hor pixka bat, baita ere, normalean egiten du Larraitor Larrazabal lauko bat, bi Euskarrirekin hiruko bat, eta gero hirukoa baino gehiago, laukoa, bikoa, hiruko lerroa eta aurrelari batekin, ez? Eta gaur iaia bi aurrelarekin bezala jokatuko dute, ez? Rebollok baloia ez daukenean zerbait lagunduko du, baino gehiago geldituko da Orbegozaren ondoan. Hor da, Jon Orbegozoren falta adierazi du epaileak. Diturot atera du. Baloia Oskar Martinez entzatarea barruan, iritsi da lehenago. Iritsi da ala ere Mendinu eta Atzelaria kanpora bota du kornerrera. Alabesek aterako du kornerra. Otejanoko egunean ere sufritu zuen olako jokaldietan, Hor area barroa etortzen diren baloioetan botea egin eta bar, gaur ondo Mendinu eta hor baloi hori urruntzen eta horre sufritu zuten, Atera du kornerra Alabesek, baloia gora, arean ezin urrundu Lemoak, hor jarraitzen du baloiak, azkenean areatik ateratzea lortu dute, Morcillo eta Txiki, baloia gora, Casasek moztu du buruz, Orbegozo eta Rebollo bi aurrelariak, Rebollo kosondo eraman du aurrera, Rebollo jarraitzen du baloiarekin, ezkerrean Txiki, badu laguntza alare Rebollorekin jokatu du, Morcillo kendu dio Txikiri, baloi luzea Oskar Martinez entzat, bularrez jetxi du honek. Oso ondo Calderoni eman dio, kontrarasoan Alabes, erdirak eta Calderonek, baina taldekidirik ez zegoen lekura bota du baloi hori, Markel Roblesek urrundu gaizki, Calderonek jarraitzen du jaurtik eta kanpora. Ateko sakia Lemora entzat. Ondo sartu da Alabez, Partiduan nagusitzan nahi du lehenengo momentutik. Garbi daukana da jokoa. Ez dutena zelai erdian baloia erabiltzerik, luze jokatu. Luze jokatzeko nik uste dut oso bakarrik utzi dutela Oskar Martinez. Oso urruti daudela bai Esparza eta bai Salcedo. Gehiago bizka bat Solaun eta Markel Roblesen inguruan ipinita. Eta bakarrik irutzeit lan handia dela, ez? Lan asko gelditzen zaiola berari horre Mendinuetak indaneko egin borroka egiteko, ez? Inguruan beste bat beharko luke. Gertuago, ingura baino gehiago gertuago. Ostegunean jokatutako partidetan lehen esan dugu Eibarrek 4 eta 8 irabazi ziola Torrelavegako gimnastikari eta lehenengo gola Jon Altunak sartu zuen. Joan zen asteburuan beste bi Mendizorrotzan, dagoeneko 15 daramatza eta bigarren multzo honetan golegirik oneraren sailkapen horretan Diego Cervero Logroñeseko aurrelari harrapatu egin du 15 golekin. Beti esaten dugu ez da aurrelari petoa, baina 15 gol daramatza Ibarrakoak eta argi dago denboraldi amaiera honetara sasoi puntu oso honean iritsi dela. Beti hor. Aipagarria, Datorren astean gainera ja aurreratuko dizuegu. Berriz ere hemen izango garela arlo nagusian, Lemoak 2 partida jarraian etxean jokatuko ditu eta Altunaren Eibarren aurka. Lemoa Eibar izango dugu datorren larumatean arratsaldeko 4etan. Rebollo bakar-bakarrik utzi dute are inguruan. Jaurtik eta azkenean Dituro. Argentinarrak harrapatu du baloia. Bitxia da, bere 5. partida da. Eta 2 txartel gorri ikusi ditu. Ia gehiago kanpoan egonda zigortuta zelaia baino, Dituro. Tokatu zaio, ez? Askotan hori gertatzen da, ez? Atezaina beti azkenekoa denean eta horre beti arrisku batean jokatzen du, Bestela argi dago Tomek konfiantza guztia duela. Ze jokatzeko preste egondan bakoitzean behintzat, iritsi zenetik beti titular izan da eta Montero aulkian utzi du. Gainera ezin ahaztu, Montero ez dela aurtengo honetan zortea handiegirik izaten ari. Partidu batzuetan ikusteko aukera izan dugu eta anoetako jokaldi hura gogoan edo aurreko astean bertan ere Eibarren aurkako kamutsaldiak faktura pasatzen diote bati eta entrenatzailearen apostua argentinarra da. Hala da. Eta Tome momentuz hor entzuten dugu eta keinuka ikusi ere bai, baina eserita ezin duelako altxa, marrazainak esan diolako eserita goteko.
Ontxe zutitu da, bere lekuan, baina zuti dago, bitxiak oso bereziak dira arlo nagusiako aulkiak, zuloan sartuta daude, eta hor dago sufritzen, ezin duelako aulkitik irten, eta ginduak lasai eman. Paralelismo bat eginaz, aste santuan gaudela kontuan hartuta, hemen prozesioetan azaltzen den dolu hietako urruak dira, Tomerenak, haze oiuak egiten ari denak gaurkoan, sufritzen egiaz, berarentzat ilala biziko partidua da zalantzari gabe. Halaxe da. Javi Casasek aterako du bere taldearen aldeko falta. Baloia arean sartuz, Lemoak urrundu, Meskita Calderon, baloia kontrolatzea eta ondo kontrolatzea lortu du, etzen erresa. Baloiarekin jarraitzen duela, besek Espartza, Salcedo, Morcillo, Espartza berriro, Calderon iman aizion. Atzelariak moztu du, Kuestak berriz ere gora. Atzelariak ez duten nahi ezertxore jakiteri baloiarekin. Nik uste da eginduak ala direla, baloia luze jokatzea. Zelai erdian baloirik ez erabiltzea, ez? Beti bezala, ez? Zelaia berezia da, oso berezia da. Eta horre benetan gauza gondo egin behar dira zelai erdi horretan, jende asko pilatzen da, eta bote arraroak egiten ditu, eta nahiago dute arriskuri alde batera utzi, eta goian ipini, ez? Baina hori, ondo dago, eta alde horretatik oso ondo iruditzen gertatzen dena da goikoak laguntza gehiago behar du. Goikoa bakarri dago, eta goiko horrek ikutzen du baloia, beti hau batez zainentzako, atzelarintzako izaten da, ez? Eta horrela planteatuta, hau batez ere egalekoak, espalin meire artikoak egalekoak bero ondora joan behar dute. Lehen, zelaia berdegunea zeharkatu dugu, eta egia da, barrutik hobeto ikusten dira nolako mendiak baiarak eta dana aldapa gora eta bera dago, bertan, zelaian bertan, ez zuloak baizik eta jetxierak, igoerak denetari dauka. Zelaia bera, ez dago gaizki, izan nahi bai belarra eta bai zea, eta nik uste nahiko ondo dagoela, gertatzen dena da, horre baloia zelai gainean juten danean, ez da etortzen beste zelaietan bezala, ez? Nik uste botetxo batzuk emate dituela, tartean hor radioan behar da, kontronak egin behar dira, eta pase ustelak asko izaten dira, eta iruditzen zait arrisko hori ez dutela nahi, ez? Nahiago dutela, baloia bestaldean ipiniko du, borrokatuko du, eta baina olako zelaietan ere beti gertatzen dena da, ez? Hor esaten zuen lehen Juananek, hor ikusi dugu, jende gehiagoia hor, armai eta maio, Joseba, zu tartean, txokotxo txiki baten. Bai, hementxe, alden lekutik atera eta bai. Da bizia zelaiarekin jarraituz ez, jendea ez da arriskatzen hortara, baina jokalari onak zelaia eta hauetan ere beti aukera hobeak izaten, aukera hobeak, gehiago dute ondo jokatzeko, gaizki jokatzeko, baina ez, horregatik dira jokalari hobeak, ez, tekniko kita onak. Eta bere Lemoaren jokoan sartze balin bada, benetan, ez dakit irabaziko duz du irabaziko, baina zailtasun gehiago izango duela, ziur. Zer dio epaileak? Metrotxo bat atzeratzeko, gero beste bat, azkenean Igor Kuestak ditur hori utzi dio, atezainak aterako du baloia gora, Salcedok ikutu du buruz, zuzenean etxeko atezainari, Aitor Alkalderi iritsi zaio baloia. Jokaldi hau ikusita ez. Atea dute, zelai erdi atzetik, ia kornerreraino atera dute banderina, handikan buruz jodu, botea egin du, atezainera jonda, eta alabaseko jokalari inorrez, gero zetorren Oskar Martínez, ez da, esan nahi, jole, nik area ateratze bali madet, eta da, Salcedok ikutzeko area barrura, bai, jendeak jun beharko. Apostu hori baldima da, jakingo du jendeak. Jendeak jun beharko area barrura. Asko kostazaia saltzea, eta berandu azaldu da Oskar Martínez aurrelaria besteak. Gaina ez da izan ez, baloio azkar etorri ez, goitik etorri da, ikusten zela. Bai, hori da ez, askotan bai, esaten da hau egin, baina bigarrengo pauta bat behar da, hau egin, eta urruti daudena gerturatu. Eta hori pixka bat falta zaio da, bere joko horretan. Jokaldi hori argi zeon horrela antolatuta zegoela, baloia han ipini, Salcedo buruz bigarren zatia falta zen. Bai. Alboko sake aterako du Morcillok, beti bezala indartxu. Normalean aurten Ander Alaina ikusi dugun lekuan,
defentsen zentralen aurretik jokatzen.